Udaran ere kiroletik saioarekin jarraitzen dugu. Udaran arreta jasotzen duen kirola arrauna da, eta horretarako gaur Hondarribia Arraun Elkartera etorri gara. Ane Baio eta Ania Perezekin hitz egiteko biak Hondarribia Arraun Elkarteko arraunlariak dira. Beraiekin hitz egingo dugu eta denboraldi honetako nondik norakoak ere jakingo ditugu. Ania Perez eta Ane Baiorekin gaude, kontatu guzu pixkat nola juten ari den denboraldi hasiera hau? Denboraldi hasiera berez ez da oso ona ari izaten zen, izan ditugu 4 regata eta horietatik 3 laugarren geratu gera eta batean bakarrik geratu gera 3garren. Eta espero dugu, hemendik aurrera bai jutea geratzen 3garren, zen bestela joan barko gera playoffetara eta hori ez da gure helburua. Gure helburua berez da hori 3garren geratzea eta saiestea playoff hori. Coruñako estropadan, orain 3garren postura hurbildu zarete, Coruñako lehen estropadan 3garrena gelditu zineten, Donostiaren aurretik gelditu zineten, hobekuntza nabaritzen ari da azkenengo estropadetan. Azkenean eduki behar dugu burua hotza, eta hori nabari izan da, ze gainera igandean 4garren gelditu ginen, baina segundu batera edo. Eta nire ustez izan zen besteak beste, urduri jarri ginelako eta, azkenean burua hotza ez badakazu gertatzen diren gauza dira. Jendeak pentsa zezakeen, San Juan, azken urteetan Euskotren Liga irabazi duenez, plaza zuei utzita, Liga hori orentzat izango zela, nahiko erraz, estropada guztiak hori orentzat izango zirela, baina badirudi ere, Liga nahiko estuari dela, Arraun Lagunak atzetik ondo datozela, eta geroz eta gutxiago, distantziak geroz eta murrizten ari direla. Bai, hori gainera geratu da super argi, hori larunbatan ez, lehengo asteko estropadan izan zen, Arraun Lagunak irabazi zuela Orio, eta eski ikusten da hori, Orio eta Arraun Lagunak dakatela hori, nahiko nivel, antzeko nivela, eta gu, lehengoan izan genuen sorta, eta ez dakitzen bat segundotara geratu ginen Oriotik. Baina, ikusten dela, dagoela nahiko borroka, dagoela borroka asko. Eta gertaliteke, estropada batean 20 segundo egotea tartean, eta gertaliteke beste estropada batean edo zer gozagatik gertatzen dilitzea 8 segundotara edo gutxiago, eta orduan bai gaudela geroz eta gehiago hurbiltzen nire ustez. Itxasoremoak ere askotan baldintzatuko dute estropada, baina agian liga berdintzea izan daiteke, San Juaneko arraunlari asko beste talde batzuetara joan direla, Hondarribira ere iritsi dira batzuk, ezta? Bai, Nerea Perez, justo gure patroia, orain dena, eta horrek ere asko eragiten du zen ikusten da, hori hemen gurekin, Nerea. Donostiarran uste dut ez dakitzen 2 edo 3 daudela, Arraun Lagunetan ez uste dut bat edo, eta hori ora ez dakitzen junzia, baina arraunlari honak zirenak jun dira beste ekipotara, eta horrek bai ere ematen diola ekipari plus bat, ere ez duela egingo irabazte edo galtzea, baina bai ematen du plus bat. Eta esan barra dago kriston zorta auki dugula Nerea Perezekin, oso patroiona da, eta oso kontxen dago. Edo nola ere, emakumezkoen estropadak ere, urte batzuk daramatza pixkanaka profesionalizatzen, horrek ere eragina dauka, zuek nola sartu zineten mundu honetan? Nirea izan zen, kasualitate hutsa, zen niari nahiz egiten, nire gradua, IBF egiten ari naiz, eta justo praktikak egiten ari ginen arraunenak, eta nire irakasle batek esan zian, sartu zaitez, Hondarribian behar dituzten neskak, ez dakize, etorri nintzen probatzera, eta ni Irunen bizi naizenez, gustatu zitzaidan, esan zian entrenatzaileak hemen jarraitzeko, Albanun jarraitu, eta horrela hasi zen, lehen urtean izan zen dena, baina nire izan zen kasualidade gutxa, ez nun duela 3 urte ez nun bentsatuko hemen egongo nintzela. Eta zuk aipatu didazu leheno, Santiagotarran ibili zarela piraguismoan, ez? Bai, kanoa egiten nun, eta azkenean ikasketengatik eta desmotivazioagatik utzi egin nun, baina, eta gero joan nintzen Bilbora ikastera. Eta, baina nahi duen bueltatu uretara, eta ez nekin zer egin, ze gainera desmotivazioa dela eta ez nuen bueltatu nahi Santiagora. Eta azkenean ikusi nun Ane Diaz, berarekin eramaten nintzen ondo, eta ikusi nun igozula argazki bat, eta esan nun, hitz egitea probatu dezakedan, hori izan zen lehen urteko maiatzan gutxi gora bera, orduan beraiek justo zeuden ja temporadan, eta orduan ja ezin nintzen sartu. Baina hasi nintzen nire kabuz entrenatzen hemen ergometroa, udasoa gero nintzen, 6 egun astean, ergometroan, berak ikusten dindutenan atope.
jakin gabez egiten nuen, ez nekin ez da teknika zein zen. Gaur egun pitxipatxa baita ere. Baina, bueno, eta azkenen hasi nintzen entrenatzen ekipoakin urrian. Urri hasieran. Urri hasieran, hori da. Bueno, argi dago, arraunean sartzea ez dela, bueno, eta arraunean aritzea ez dela ez da sorte kontua, konstantzia ere bada. Bai. Gainera ez da bakarrik udako lana, ez, osea, urtean zehar entrenatu behar duzu 6 egun astero, entrena bakoitzak igual irauten ditu 2 ordu, eta eske ez baduzu nahi, edo ez bazaude motivaturik, ezin da hemen sartu. Osea, azkenean behar duzu denbora, disiplina, gogoak behar dituzu, eta... Osea, dela esfortzu fisikoa eta esfortzu psikologikoa baita ere, izan duzu indar psikologiko pila bat, zure denbora kudeatu behar duzu, hanetan ni bezala hori karrera bat ikasiten ari bazara baita ere, edo lanean ari bazara edo, egin behar dituzu askotan balabareak. Gu gainera justo, kanpoan ikasten ari gerala, da, nesto dela bere, ez kontratiempo bat, baina eske entrenatzen dugu bakarrik, eta azkenean behar duzu, ez dakit, osea, beste gauz bat, motivazio puntu hori lortzeko. Aipatu behar nuen, neguak luzeak direla, ikasi edo lana ere egingo duzuela, eta gero udaran, zuen adineko edo nork oporretan daudenean, zuei, konpetitzea tokatzen zaizuela, nola daramazue guzti hori? Asko gustatzen segulako. Bai, eta Instagramen historiak blokeatu, eta ezer ez ikusi, azkenean, nik ikusten ditut, arain lesakako jaiak izan dira, ikusten dut nire lagun guztiak argazkiak igotzen eta niri berez, enbidia ematen dit, baina ez naiz tamutzen. Niri ere. Gainera laguna esate dute, geratzen gara gaur ez dakit nora juteko, eta ezin duzu zen entrenadak kasu 6tan edo 7tan, edo numatera juten gara asteburua pasatzera, ezin dut erregatak azkenan. Baina, da beste mundu bat, da beste mundu paralelo bat. Disfrutatu den duzuen heinean, ondo dago. Txapelketara bueltatuz, lehen aipatu zuen, baina zuen helburua azken postu hori ez geratzea da, azken postuan geratzea da, ezta? Saiestea, azkenak ez geratzea, eta ez dakit, hirugarren eskatzen dugu, bigarren geratzen gara, ikustu dela oso urruti, askoz ere hobeto, baina gure helburu nagusia hirugarren geratzea da. Orain 2 puntutara zaudete, nola ikusten dituzue gainontzeko estropadak? Puntu horiek murrizteko gai izango zarete? Nire ustez, lehen urtean gertatu zen, ni ez negon, baina entzun dut, nahiko ondo hasi zinetela, ezta? Eta gero pixkanaka, pixka txartogo izan zirela, egon estropada pixka torkerroak izan zirela, baina dena den, orain arrebez gertatu daiteke. Ez gara hasi oso ondo, baina gero hobetu ezakegu, nire ustez. Eta gainera gure entrenamenduen programazioa da lehen urteko askoz, da super ezberdina. Zen ari gara entrenatzen, ez dakit, serie motzak, egite ditugu serie motzak, super intentsoak, gero rekuperazio tarteak nahiko luzeak, orduan askenean rekuperatzen duzu ondo, baina gero egiten duzun serieekin konpentsatzen duzu, eta lehen urtean ziren serie askoz luzeagoak, ez dakitze, orduan hori nabaritzen da. Eta orduan honek nik uste dut emango digu indarra, gero temporada juten denean, hobetzeko, espero dute. Espero igual ez nago, igual ez da horrela, baina. Eta azkenengo galdera, beti urtero, Hondarribiko elkarteak, bialtzeu komunikatu bat, emakumezkoak behar dituztela, traineruan sartzeko, eta beti esfortzu handia egiten ari dira, zuek 2 urte eta aurtengo urtea daramazue arraunean, mezu bat gazte horiei arraunean animatzeko, ez dela inmundu iluna. Nik esango nuke, sartzen bazera, edo nahi baduzu sartu arraunean, eduki behar dituzula argi zenbait aspektu. Izan behar zera, eduki behar duzu nik uste dut, kirola egitearen ohitura, jakin behar duzula entrenamendua bai edo bai, eta azkenean hori dela konstantzia bat, dela disiplina bat, eta behar duzula puntu hori esateko, naiz entrenatzen agian bakarrik edo ordu pila bat, eta honek eragina izango du nik udan, gero ingo ditudan erantzunekin.
Eta, karo, bai, gustatuko litzaidakela etortzea jende gehiago, baina ere aspektu horiek betetzea. Osea, etortzen den jendea aspektu horiek betetzea. Zen azkenean gaude nivel oso altu batean, osea, ja, bueno, profesionala gera, eta eske bete, osea, ni postuko nintzateke pila bat etorriko balitz jende asko, baina, karo, postuko nintzateke gehiago etortzen dena, ba, punto horiek ere betetzea. Zen, eske hau ez da festa bat, ez da zer, osea, gu hemen, ia lanean, bueno, lanean ez, baina, egunero gaude eta batu gut dena. Orduan, ba, hori, nahi dutenek edo betetzen dituztenak aspektu horiek etortzea, eta super ondo hartuko diegu. Ez nuke hobeto esango dira. Bueno, gomendio horrekin gelditzen gara, sortuen gelditzen zaizuena Euskotren Ligari buruz gelditzen dena, eta animo. Bai, Zuei.